eskerrik asko, gonbidapenagatik, eta honetaz hitz egiteko, lehenago, esan behar da, biltzar hau berrezkoa zela, zen gaur egon ditugun eztabaida handia Ikerrekin, Eganderekin, ez gara adostasun jartzen simbolo konkretuekin, zintzen behar diren, hori simboloa, zatiketa alde batetik Euskadi, Iparralde, Nafarroa, herri zatitu bat gara, eta lortu behar ditugu simboloak batzen gaituztenak, bai? Eta, domenioarekin hasita, badago domenio bat, dela.eus, baina hau domenio kulturala da. Herri guztiak, bere domenioa, bizki bakarrik dituzte. Espainia S, Frantzia FR, Italia IT, eta gu, estatu independente gisa, besteak bezala, bizki izan behar ditugu. Eus edo kat, iruzkia dira, domenio kulturala da. Orduan, ikertzen dago naiz, ze domenioak libre daude, ze domenioak hartuta daude, eta adibidez EU.eu Europar Batasunarena da. EU adibidez ezin da hartu. Beste bat, adibidez .eh Mendebaldeko Sahararena da. Orduan hori ere hartuta dago. NA Namibiarena da. NE Navarre, Nigerrena. Operatzen da dugu Baskonia, .va Vatikanorena da. Nahiko domenioak nahiko murriztuta daude. Orduan, beste hitzak, ez lehenengo bi hitzak bezala, aukeratu behar ditugu beste hizkiak. Adibidez, Portugal ez da PO, da PT. Erabiligarko ditugu beste hizkiak, eta daudenen artean NV pentsatzen dut Navarra libre dagoela eta Nafarra bezala munduan erakusten gaitu. Gauza da, horretarako estatu independentea izan behar garela. Hori lortu arte, edo gutxienez bidean egon arte, bide horretan jarritu behar dugu. Eta, komentatzeko, herri guztiak ez dutela bere domenioa bere hizkuntzan. Adibidez, Hungria, bere hizkuntzaz dela Magyarország, eta bere domenioa da HU. Erabiltzen du bere nazioartean, nola ezagutzen den bezala, domenioak munduari erakusten segun gauza bada. Eta honekin izan nahi guztiak, ez dakit komentarioaren bat izan nahi zuen. Ordan, zuen esan duzu, EH ezin da jarri? Mendebaldeko Sahararena da. EH? EH, bai. Zergatik da Mendebaldeko? Ez dakit, horien hizkuntzarekin lotuta egongo da, baina ez dakit, EH da. Hiru letra jarri daitezken? Zein? Hiru letra? Hiru letra dominio kulturalak edo beste .com, .net, beste domenio mota bat da. Herrien dominioak bi izki. Andorra bat, Andorrak bi izango ditu, besteak bezala. Matrikula ND, matrikula. Niko da ze. Hor, ez dut esaten, dominio badi, hor kulturalak izatezuna, baina ikusiko du, baina euskalo kulturala den, baina normalean herri guztiak bi ditu, biratzeko da, bai. Biratuko du. Bixatuko zu. EN, Euskal Herria Nafarroa, EN. Inoan, baina, ez da zera, estatu bat. UK izango zen. Biratzeko zen libre dagoen, baina
NB ez dago libre, Navarra, berekin. Libre ikusi dut NB bai. NB libre dago. Baina, bai, NB libre dago. Gauza da, izen ofiziala NV edo NB. Adibidez, frantsesez, ingelesez, gaztelaniaz, hizkuntza guztietan NV da. Orduan, guri munduari zabaltzeko interesatzen zego. NV edo NB. Han zegoen edago bat, baina nire nuke honetaz gauza batzuk esan. Baina edago badago beste bat? Galdera bat bakarrik dakat. Ondo ulertzen dudan. Domeinuak antolatzen dituen erakunde bat badago nolabait kategorizatuta dauka, hau da, estatuek daukate bi letra eta beste danak bai enpresa baldin bada, elkarte kultural bat baldin bada 3. Erakunde horrek erabakitzen du zeintzui dagokie bi letra eta zeintzui 3 hori. Mobilik baldin baduzu hau da, ISO kodigo 3166-1. Zertzen bazarete, mobilik baldin baduzu ez dela wifi badego, proiektatuko genuke. Zaiatuko nazi. Hori da berean, nari hemen dago, kodigo guztiak zera dauden asignatuta. Kodigo ISO 3166-1 eta 2. Daude nivel desberdinak. Nivel nivel superior dira kodigo 2. Eta bestean dira bizki. Bestean dira 3 bizki. Arazoa da, lurralde gehienak dituztela lurralde estatu danak daukete eskubidea bi izkikoa ukitzeko, hori da nivel superior. Orduan, dana daukate euren izenakin lotuta daudela. Da, hori egiteko kriterio orokorra eta gehienak erabildu dutena da, bere izenaren lehenengoko izkia beti dago alba dute. Ezin duenak, baina alba dute. Portugaleko jekuleku egiten du PT. Israel egiten du IL, identifikatzeko, ez? Orduan, daude pikoak eta gero 3koak. 3koak erabiltzen dira asko da gai aereoetan, kodigo ISO 3166-1. ISO 366. Orduan, fundamentala da, eta izenekin dugun arazo importante bat, hartu behar da, lehenko silabak kategorizatzen du parte fundamentalera. Gero badore beste hitz batzuk ere, beste izki batzuk, baina lehenko silaba da fundamentala. Hori daukagu zizko dira. Gero, nire ponentzia, puntotxo baten ezaten eta. Baina hemen, pentsi betuzera, patxirik, ikusten da, zure ezkido duzu dana, kuadro handi batean. Eta, hori begai, baina horrez da oso desabalitzen, balio du igual. Orduan, guzeko informatika gaudeko izan dagoena. Hartu da, hiru izkiko izen bat, EUS, gainera erdi enamoraturik gara horrekin.
Baina, ze arazo dauka, dira pasatzerakoa, EU-zetik egiten duzu. EU, Europa Unio. ES, Espanya. US, United States. Ez dauka salidari. Osa, egunen batean, gure nortasun osoa eukiko bagenu beharko dute nivel superior, da, da, ez dauka salidari. Orduan topatu behar da, berak esan duguna, libre daudela. Ni gero ponentzian, daukan filmen horrek gainean, baina nahi bizuen hemen erakutsi grupo pobreiken tabla osoa da dut dauden arazoa. Ikusten duzu hemen daude biko danak. Eta hor, berrian daudenak, okuputa zuriz daudenak, hori daude libre. Beste danak, okuputa. Orduan, interesantea da hori begiratzea, ze da, beste faktore bat, eta nizunek egira, kontuan datorreko dana. Izate bateko, katalanak, daukate kat, hiru izki, eta bi izkira pongo balira ere, ez daukate errez, baina, frente libre daukate. CA, komputador, frente libre daukate. Baina guk ez daukagu libre, hartu dugun bidetik batere. Orduan hor, beharko ditzake zera. Geneko gizaldu moduan, Navarrak libre ditu. Baskoniatik edo ingo bagenu, beka uste da libre daukate. Baina, bueno, faktore bada, kontuen hartu da. Lehen aipatu duzu Andorrarena, biratu dut, eta Andorra da .ad. Gero matrikula AND da, baina interneten .ad. Eta gero EAS-ren domeinua, esan dugu Sahara, Mendebaldeko Sahara independentea ez dela, baina hau ez da ofiziala, badu domeinua erreserbatuta. Ez da dominio ezafinkoa, baina reservatuta dauka, ea azkenean zerratatzen den hori da, Maroko eta hien arteko listararekin. Eta horrekin dut. Bale, gorda gauza bat, planteatzen dunik, bat, EH-renan izan egitea, bestea hori bigarra zerratuta dagoen bitartean, eta bigarrena EN. Euskal Herri, Nafarra. Libre dauden guztiak, estatuak, aukera dezake, horien artean dagoen guztien artean, batek aukeratu beharko du. Lehenbizi, finkatu behar du, zein den estatuaren izena, eta ondorioz, lan hau ez du esertarako balio, jotzea bizkien alde, pero estatuaren izena beste bat da. Lehenbizi estatuaren izena, lehenbizi dependentzia, eta gero ja, ze dominioa izango dugun, hori berretorriko da. Galdera, baino, erreserbatzea libre bada, ukatu dezakezu. Ez daki posiblea den erreserbatzea Zahararena, eta Palestina lako kasu Ezberdinak estatua dira. Eta zer gertatzen da herrialde batek izena aldatzen denean, bat dira, estatuak, buru jabeak, ziurren basutera dut eta izena aldatu dutenean guztiz ezberdina gainera, ze aurretik kolonialismoak utzitako izena dutela torra erabakitakoak gainera batzuk, horretan dabiltzan, moimentua da horretakoa, ordu oso izen ezberdin bat edukiko dute. Eta pentsatzen dut buru jabea diren aldetik, eta libre dagoen aldetik aldatzea gongo dela, erozein erabakiatuta ere. Ikus beharko dugu Birmania, Myanmar, alako estatuak zer egin duten. Eswatini, por ejemplo, Swaziland, la pasada de Swaziland. Vale, amaitzen dugu, eh? Venga, txabarra.